Arratsaldeon, papa. Gaixo. Paulo, arratsaldeon. Hortxe bertan, bai. Hortxe bertan. Hortxe, sentadilla bat, eh? Hortxe, bero itxan dago, eh? Bai, bero egiten du. Bai, epeletan erten gara, epeletan. Bai, oso. Bueno, Paulo, zer moduz, ongi? Ondo, bai. Pixka nervioso, baina ondo. Bai, urduritu egiten zara horrelakoetan. Ez que ni ja de por si naiz nahiko nervioso. Bai, zertara oso aktiboa, ez da? Nahiko aktiboa, bai. Eta gaurko elkarrezketa egiteko entrenamentu berezire bat egin behar izan duzu? Ba, egitza esan ez. Ez. Ez dut, zeben. Eta bizita normal eruan doz, da listo. Bai, ez da? Eta gaur entrenatu duzu? Hoizian unki txut bi kliente, eta gero tartean nik aprobetxo dut entrenatuko. Bai, bai, bai. Gaurkoz nahikoa, ez da? Ez duzu gehiago... Momentua nahikoa, gero ikusiko berzakutu. Momentuz nahikoa, ez da? Eraz, lanetik datorra hu, eh? Claro. Lanetik. Zortziretan lanean hazi, da lanetik gona dator. Lanetik dator, ez da? Zuk egunean zemat ordu egiten duzu lan edo, zemat ordu entrenatzen duzu, hortik hasiko gara? Bueno, a ber, esken ere lan hau momentuan da pixka diferentia. Osa, ni oin arte hona izbetik, o taberna batian lan itxen kamarero moguan, o portero moguan, ez oin pixkat nabil nere enpresia sortzen, orduan itxen duten lana, pues, azken finan da, hogeta labor duan. Betik da oseo zehitzeko. O historisak grabau, o youtuberako bideo bat, o kliente batek ideatzi ostala rutinia eta bela ulertzen, o nire entrenamentuak. Igual ez da lan bat sortzi hortuan hor klabauta zarezena. Baina beti da oseo zehitzeko. Horain ari gara zure irudi batzuk ikusten, Inazioko ordu horiek ez da momentu horiek. Zun nola hasi zinen fitnessarekin? Noiz hartu zinen fitnessaren munduan? Bueno, a ber, neri pasatze jatena da, beti zen aizela oso pertsona flakua. Ez, amala urtekin, nintan, pues, nahiko flakua. Nik uste, edad horrekin danok dakeula, pues, o komplejuak pixkat, o ikuste ditugula referentiak, pues, Arnold, Kriston Gorputzak... Arnold Schwarzenegger dinazu. Hori da. Bai, zure referente bat izan da, edo da, edo. Bai. Orduan, bo, ni biz izan naiz betik azkolan, dala oso horretxiki bat, eta neguan betik indogu egurra, zua hitzeko. Orduan, hori haitzakin elkarrekin hitzen eban, eta izan desean, pues, iru hilabete bateko kontua. Neguan. Eta egurra itxera juten ginean, izate esan, hilabete bat, de mucha traia. Duan, amala urtekin dakat rekordua itxak esan zostala, egurran prozesori bukatu ginean, igartze zostala pixkat, haunditxu initzala. Orduan, puntu horrek eman zostan motivazioa, esateko, joe, ointxe, itxoin behot datorun urtera arte egurra egin, berri do pixkat zendotzeko. Ariketak zein izaten ziren, aizkorarekin, edo ebaki trontzarekin, edo ze ariketak? Aitxe biltzen motosierreakin arbolan mozten. Eta nik da nera nahi eitzen ginoan, pues hori, arrama kendu eta gero egurrak moltzotan pilatu. Horrek azkenean lana da, da lan fizikoa. Eta fizikoa indarra, karga, pixua... Ez geixen bat hori, pues aprobetsaune bala pixkat prozesu hori, ba niazteko bai entenatzen. Etxean asinitzen fleksinuak itzen, sentadiak... Osa hori, amala urtekin, ondala maika urte. Oso informazio gutxi zeuan, eta bueno, zeu zehitxe aldera, pizkan mantentzeko gogortasun hori, ez? Eta hitzaz izan esaten, joa, ba, zigartuzik, gero dut ondizau, gero dut ondizau. Eta hortik aurrera juntzen gauzia, peloti egiten da pizkat onditzu ez, anai jabe ikusi sostanean pizkat onditzen noiala, berabe motiua guintzen. Bai, eh? Bai, anai adakat bi urte zarregoa Inglaterran bizitzen, oso ondo eru batenga, eta bisok dakau, pues, pixkat pasiño berdina, ez? Elkar helikatu duzu horrez, da? Asko, asko. Eta gorputza ere aldatu edintza izu, urteotan. Bai, bueno, gero, eske, hainbeste urte zoia zenian, ja, entrenatzen, atiak zabaldu itxen dira, bai, esaten hau, igual lasira batian dakazu objetibo morduan, pues, pixkat paparra honditzia eta besuak zendotzea, ez? Behin hori lortzen dozunean, pues, oiaz, informazio behizago ikasten, hankak nahi dituzua, ehi, honditzia, gero igual rendimentua, bai, saiatzen da punto batera, pues... Ez dago la bukaera, objetibo berri saizan, ez dela, pues... Aurten arte, ez, oinarri saizan hasi naiz. Eta bebai, hainbeste urte zuia zenean, dakizun informazio guztia, bai, aiatzen da punto batera, jendia irakustean nahi jatzula, ez. Jendia erakutzi, jendia motibau. Eta galdetuko dutu, bebai, haizuzula dintosu hori, ez. Bai, bai, bai. Eraz beti behar da erronka bat, ez da, motivazio bat aurrera jarraitu alizateko. Bai. Jasuk, unmetan, arrala zinelako komplejo pixkat bazenukan. Nik ustot baiet, nik ustot baiet. Bai, flakuan itzara. Burla ere bai egiten zizuten horregatik edo... Burla hola ez doste inoizin. Baina zeu zero buruarekin bai. Bai, bai nakan pixkat hori, ba, gainera ez dakit betitzu guztago izan jate indarra. Osa, gu kuaderian akoratzen ez guten gilara igual playara, getarixako playara, eta olatuak da arixak egartzen dabe. Pues nik flako egon arren nakantzen betik ez dakit gogu arixa hartu eta jasutzeko, jasut eta bota. Hori buruan zen euken, ez da? Ilusio hori edo... Ilusio hori, en plan, ari zango bitzekua, ozeo ze mobidu, o indarra.
Eta neguanez, pues, flako neguanez, nahi neguan, bai, beti izan. Zeran da, argalegotien komplejua, eta normalian, askotan izaten da, lodiegotien komplejua, ez da? Zalako badago labe, bai? Bai. Gentiak beren burua handizeo nahi da bene ikusi. Bai. Eta orain gustora ikusten duzu zure burua, orain ongi ikusten duzu zure burua. Bai, gero aiatzen da behin punto batera, pues igual jala kasula da, gustoko fizikoa ez, eta nik ustot askotan raia guitzen gazela tonteok eixa gaitxik ez, porque fiziko polit bat aukitzea o zure burua maitzatzea importantia da, baina oso. Nion konturatu nahiz nahola beste rollo batian. Osa, geixau motibat dozta, jendia irakustia, jendia motibatzea, erakustia pixkat, bizitza bat, bizita aktibo bat, ez bakarrik aukitzea fiziko bat espiluan behiratu, buah, estoi ultra kuadrau. Una vida aktiba, tio, objetiboak auki... Bai, zuri balio izan dizu, eta hor nahi duzu, beste norbaiti ere balio izatea, horrek ez da. Nire enpresio zabaldu, entrenadore pertsonal muguan lanin... Bai.